21. mendean kokatutako eskolari dagoenez lehentasun ildo 6 planteatzen dira. Bata da kurrikulum berria eta gako gaitasunak, kompetentzia esklare. Horrela itzuli digute, baina zago arbi, kompetentzia gaitasuna da, gaitasun kapazitatea da, kompetentzia da, kompetentzia esklare deitzen direna. Gero, kompetentzietan oinarritutako kurrikulum bat, beste alde batetik IKT-ak, beste alde batetik Euskal eta Europar giza esparrua, laugarrenik hizkuntzak, bosgarrenik hezkuntza zientifikoa eta seigarrenik garapen jasagarria. Zer da pixka bat kurrikulum berria eta gako gaitasunak esaten dugunean zertaz hitz egiten ari gara. Lehen pixka bat esaten duen lehen ildotik jakin badagizuen zuzen, Europako legebiltzarrak 2006ko irailaren 26an 8 kompetentzi zehaztu dituela, lortu beharreko kompetentziak gaitasunak deitu nahi duzuzela, kompetentzi zehaztu dituela, 6 oinarrizko deitzen direnak eta 8 erreferentziazkoak deitzen direnak, eta legebiltzarrak, Europako legebiltzarrak egin duena da hain zuzen, iradoki herrialde guztiei hain zuzen bide horretatik jotzearena. Hemen, autua, hain zuzen, orain bukatzen ari dan kurrikuluna dela, eta autua hildo honetatik egiten dala esan behar da. 8 bederatzen kompetentzia izango diren hor, ez baian ari gera, baino kompetentzien aldeko autua egiten dala, gure kurrikuluneare esan beharra dago. Beraz, horri erreparatuko zaio, hemendik aurrera eta gaur goiztean esaten nuen bezala, hemendik aurrera kompetentzi terminoetan edo kontzeptu hau zabaltzen jungo dan kontzeptua da. Nik uste danontzat jakina dala, ze jakin badakizue, bai alde batetik Euskal Herrirako kurrikuluna bezala ezagutzen dana, eta nolabait hainbat agenteren ekarpena izan zan abalde batetik eta bezala batetik derrigorrezko bigarren eskolaldirako Euskal kurrikuluna izenez, beste hainbat agentek egin zuten ekarpenetan, beraiek nagusiki oinarritzen zirela hain zuzen gaitasun hauetan. Orduan zailak egin duena da hoiek kontutan hartuta. Eta bestetik Europako legebiltzarrak parlamentuak esaten dituen, ematen dituen iradokizunak kontutan hartuta inkorporatu kurrikulum berrian ere gaitasun kontzeptua eta horrek berarekin dakarrena. Beraz, hemendik datorren ikasturtetik aurrera ekintza importante batzuk sortuko dira, eratorriko dira hobeto esan da. Beraz, bermatu beharko da zabalkundea batetik, horren inguruko hausnarketa egin beharko da, konzeptu honetan trebatu egin beharko da, eta nolabait hemen elementu batek, orain lanean ari diren eta hain esana izan den konzeptu batek, berariazko importantzia hartuko du. Eta horrek ebaluazioarekin zerikusia dauka, eta momentu honetan jakin dakizuen bezala, berariazko importantzia jasotzen duen diagnosi-ebaluazioko, ebaluazion de diagnostiko bezala ezagutzen direnak. Azken finean, hauek lehen mailako hezkuntzako 4. mailan pasatuko dira, batetik eta baita ere derrigorrezko 2. hezkuntzako 2. mailetan pasatuko dira, eta hauek izango dira nolabait argazkia emango digutenak lehen mailako hezkuntza bukaeran eta derrigorrezko 2. hezkuntza bukaeran lortu beharreko gaitasunak lortze bidean gauden ala ez. Beraz, horiek izango dira pixka bat, lehenengo puntu honekin lotutako 4 ekintza importante. Bestetik, lehentasun hildo bezala, IKT-ak planteatzen dira eta IKT-en edo IKT-ei hiru zentzu, edo eman nahi zaien zentzua, pixkat hiru zeratatik, hiru diretatik dijoa. Bate izango litzateke, nolabait hezkuntza komunitatean komunikazioa areagotzeko bidea bada, eta hori posible egiten du.
beste alde batetik informazioa jasotzeko bidea ere izan bada, eta azkenik informazioa nolabait erabiltzeko eta ezagutzeko edo ezagutza sortzeko edo ezagutza berriak sortzeko bidea ere bada. Hiru enfoke horiek edo hiru gauza horiek kontutan izatea nahi izan da IKTak lehentasun ildo bezala planteatzerakoan. Euskal eta Europar giza esparrutaz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu batez ere hiru gauzetaz. Ezagutza sortu eta eraikitzeko, azken finean kultura eraikitzeko zera bezala, nolabait gauden eta bizi geren tokian oinarrituta, beste alde batetik gure identitatea mantentzeko era bezala planteatzen da, eta azkenik interkulturalidadean eta aniztasunean nolabait interkulturalidadea eta anistasunaren markoan garatzeko zera bezala lehentasun ildo bezala planteatzen da. Hizkuntzei dagokienez, momentuetan jakin badakizue, momentu importante batean gaudela, batez ere Hezkuntza Unibertsitate eta Ikerketa Sailburuak hemendik aurrerako hizkuntzak ikasteko eta irakasteko marko berri bat Euskal Autonomia Erkidegoan aurkeztu duelarik, non bertan orain arte egindako ibilbidean, 25 urtetako egindako ibilbidean oinarrituta planteatzen den marko berri bat, markoaren ezaugarritaz orain ez nahi zentratuko baino batez ere, bitan edo bi bezala definitzen dira, eleanitza izango dan marko bat batetik eta berritzailea izango dan bestetik. Marko hori momentu hontan, lehen esaten izan bezala, eztabaidan dagoen marko bada eta asmoa da zuzen ikasturte honen bukaerarako nahiko zeratua egotea, nahiko itxia egotea, eta gero datorren ikasturte antzear nolabait zera normatiba edo araudi bihurtuko litzatekelarik, eta implantatu 2008-2009 ikasturtetik aurrera implantatuko litzateke. Orduan hori kontutan hartuta, marko hori kontutan hartuta, hemen planteatzen dana da, hain zuzen hizkuntz trataera bateratuko programa bat. Non hizkuntzen arteko transversalidadea eta hizkuntzen arteko nolai zeharkako planteamendu hori kontutan eduki beharko dan eta zutabea edo gauza importante bat izango dan. Hezkuntza zientifikoari dagokionez, batez ere planteatzen dana da kultura zientifikoa garatzea alde batetik eta beste alde batetik eguneroko bizitza ulertzeko eta arduraz kudeatzeko arrazoi soluzioak bilatzea. Hau da, nolabait, eguneroko bizitza ulertzen lagundu diezaigun eta baitare kudeatzen ere lagundu diezaigun. Pixkat hori da eman izaion zentzua. Eta azkenik garapen jasagangarriari dagokionez, planteatzen dana da zertarako horretan naturarekin eta gizakion erritmoekin errespetagarria izango dan hezkuntza bat ere edo izango dan programa bat martxan jartzea. Pixkat horiek izango lirateke lehentasun hildoa. Azkarrago jungu naiz. Programaren ezaugarriak. Zeintzuk izango dira programaren ezaugarria. Bat, berrikuntzak proposatzen dituzte eta ez errutinak. Hauek hemen zera batzuk, irizpide batzuk zeratu ditu, markatu ditut. Bestetik, denbora mugatu baterako planteatuta daude. Lehen esan bezala, 3 urtetarako. 3. Programak hezkuntza printzipioekin eta lehentasun ildoen helburuekin koherente diren ekimen multzoa jasotzen dituzte. 4. Ikastetxetako praktika hobetzeko baliagarriak dira. 5. Irakasleriaren prestakuntzarako ekintzak finkatzen dituzte. Laguntza zerbitzuaren parte hartzearen bidea markatzen dute. Beharrezko baliabideak, materialeak aurre ikusten dituzte. Lehen esaten genuen hildotik.
beharrezkoak dira baliabideak, beharrezkoa da prestakuntza eta beharrezkoa da baita ere nolabait ikastetxeak bere osotasunean programa hauek bere gain hartzea. Eskola komunitatea eta gizartea programei buruz sensibilizatzeko eta horien garapenean parte hartzeko bideak markatzen dituzte, eta azkenik aurrera eramango diren ekimenak baloratzeko tresnak finkatzen dituzte. Horiek izango lirateke pixka bat programen ezaugarriak. Programen adibide laburtuak. Kulture edo kultura arteko hezkuntza programak biltzen dituenak. Nolabait markatzen ditu programa bakoitzak markatzen ditu iparrorratz bezala edo norantzko bat non laupa bost zutabetan oinarritzen dan. Lehenengoan material kultura arteko hezkuntzan programak biltzen ditu 5 puntu nagusi. Batetik material eta metodologia proposamenak, bestetik ikasle etorkinei eta horien familiai harrera nola egin, beharrezkoa duten inorrizko informazioa emanez, bestetik hezkuntza komunitatearentzat prestakuntza, kultura, artekotasun perspektibatik, aurre etorkinek eta gutxiengo etnikoek Euskal Autonomia Erkidegoko bi hizkuntza ofizialak irakasteko lan proposamenak, eta kulturen arteko ezagutza eskolan elkarrekintza bidez gauzatzeko bideak. 5 puntu dira, esan beharra dago momentu hontan, zuzen dakizun bezala, Eskola Biltzarreko hezkuntza eta kultura batzordeak eskari bat egin zion sailari non ekaina honen bukaerarako plan berri bat presentatu zezan. Orain arte dagoena da, nolait ikasle etorkinak hartatzeko programa bat, hori da gaur egun indarrean dagoena, eta momentu honetan hain zuzen, saila lantzen ari da, ezagin nola ditugudan, etorkinak hartatzeko bigarren programa, bigarren plana edo, baino lanketa bidean dago. Lanketa bideak esan nahi du lehenengo zirriborroa egina dagoela, batetik, bigarrenik zirriborroa hainbat adituri pasatu zaiela, hirugarrenik hezkuntza agenteekin batera hile honetan jardunaldi bat egingo dala, hain zuzen, plangintza proposatzeko, eta era berean plangintza azaltzeko eta proposamena jasotzeko, eta horrekin batera legebiltzarrea joango dan nolabait bigarren programa edo bigarren plangintza burutuko da. Pixka bat horiek dira programa honen ezaugarri nagusienak. Bestetik, hemen azkar pasatuko nahi, zein zuzen, batez ere kalitate hezkuntza horretan programan, maitek nagusiki berak reparatuko diolako, bakarrik esan, lehen esandakoa, 40 ikastetxen dako deialdia irekita dagoela batetik, lehenengo puntuari dagoenez, eta laugarren puntuari dagokionez, ikastetxen autonomia hobetzeko esperientziak pilotuak egitea. Nahi dana da, datorren urterako, deialdi bat atera, hain zuzen, 10-12 ikastetxerentzat, non autonomia, orain arte, autonomia esparru batzuk ikastetxetan egon badaude, jakin badagizue, autonomia pedagogikoa alde batetik, autonomia organizatiboa bestetik, eta autonomia diru aldetiko autonomiak horiek zeratuta daude, legean horiek zeratuta onartuta daude, baino eman egin nahi dan esperientzia da betare orain dik erantzuten ez diran beste hainbat esparruri ere erantzuteko. Hala nola, personalan autonomia eta hor dauden beste hainbat esparruri. Hori dela eta datorren urterako 10-12 ikastetxen dako zerak esperientzia edo deialdi bat aterako da. Pasatu nahi zen denbora dauka. 10 minutu hauetan, programen pixka bat ikusi dezazuen, programatan egiten dena da nolabait zeratan 5 hildo nagusi zehaztu eta horren arabera markatzen dira ekintza batzuk eta azkenean lorpen batzuk, indikatzaile batzuk.
ditudan 10 minutu honetan batez ere erreparatuko diot programa hauek guztiak esandakoak, nola operatibizatzea nahi dugun hemendik aurrera. IKT programan adibidez, beste zera honekin jarraituz, nolabait planteatzen ari dana da 3 urteko buruan egiteko IKT-ko ikastetxe helduaren eredua zertifikazioa lortzeko ibilbidea gauzatzea. Zer da hau? Erderaz centros de madureztik edo deitzen direnak. Non zehaztuko litzate centros de madureztik, así le llaman los técnicos, horrela deitzen diote, centros de madureztik. Non kalitate hezkuntzan egiten dan bezala, eredu bat finkatzen da eta esaten da zeintzuk diran, hain zuzen, edo zeintzuk izan beharko lirateken, IKT, heldutasun, ikastetxe batetara iristeko jarraitu beharreko ibilbidea. Non ikastetxeak konpromiso batzuk hartzen dituen, batez ere, informazio eta komunikazio teknologiak beraien kudeaketa prozesuetan integratzeko batetik, eta non konpromiso batzuk hartzen dituen baitare, ikaskuntza, irakaskuntza prozesuetan txertatzeko garaian. Pixka bat hori izango litzateke egiten ari dan lana. Nolabait definitu zer izango litzateken eta norantza joan beharko duken hain zuzen informazio eta komunikazioen teknologiak ahalik eta gehien esplotatzeko edo lantzeko ikastetxetan. Pixka bat hori da markatzen dan bide bat edo helburuenetako bat, bestetik hezkuntza komunitatean bretxa digital delakoa gutxitzeko bideak, IKT tresnen bateratzea, sailaren hezkuntza plataformen indartzea, sare bidez etengabeko atentzia hezkuntza komunitateari, kantatzen dan beste helburu bat, beste batetik eduki digitalen garapena indartzea eta sare bidez hezkuntza komunitatean zabaltzeko konpromisoak, eta azkenik hezkuntza komunitatean software librearen erabilpena bultzatzeko ekimenak. Beste ejemplo bat, pixka bat, programa bakoitzean ikusten duzuen bezala planteatzen dira 4-5 helburu nolabait lortu nahi direnak. Hizkuntzen trataera bateratuen ere gauza bera, 4-5 helburu, baina pasatuko naiz pixka bat, hain zuzen azkeneko partera, nola planteatzen dan hemendik un programa haue guztia, printzipio haue guztiak gauzatzea eta ikastetxetara eramatea. Hemen pixka bat jartzen duena premia berri erantzun neurriak edo premia berriei, hain zuzen guk egin dugun ejerzizioa da. Gauden momentuan gaudelarik, ze premia berri da tozkigu, hain zuzen gaur egungo gizarteak eskolari eskatzen dizkion beharri erantzuteko. Orduan, premia berriak identifikatu ditugu printzipioetan, lehentasunizko heldoetan eta programetan, eta hoiei erantzun neurriak edo neurriak zehazteko irizpideak dira batetik, zaila, Hezkuntza Unibertsitatea eta zaila, jabetuta dago arazo berriei erantzun beharra dagoela irakaskuntzan. Hau da, erronka berrik ditugu eta hoiei erantzun beharrean aurkitzen gara. Ikasle etorkinak, eskola bizikidetza, IKT-en garapena, pixkat orain arte ateratako gaien inguruan. Beste irizpide bat, ikastetxe guztiek, eta hau iruditzen zait importantea dela, ez dituztela premia berberak, premia berdinak. Premia berdinak ez izateaz aparte, arazo berdinak ere ez dituztela. Beraz, uste dugu baliabideak ere ezin direla berdinak izan guztientzat. Hirugarren printzipio bezala, beharrak nolabaitera egokian bideratzeak, uste dugu klaustro eta hezkuntza komunitate osoaren partaidetza eskatu behar duela eta eskatzen duela sarritan. Eta ez, arduradun bakar batzuena. Honekin esan nahi detena da, eta 4. puntuarekin lotuta, operatibizatzeko orduan, ez ditugu
berariazko pertsonak ikastetxeetan sortu beharra ikusten, baizik eta programa hauei erantzuteko modu bezala ikusten duguna da ikastetxeei emango litzaizkiela ordu kreditu batzuk, eta ikastetxeak egin beharko lukela proiektu bat hain zuzen martxan jarri nahi dugun programa horri erantzuteko. Beraz, hau importantea dela iruditzen zaigu, hain zuzen kreditu horario bat dijoa ikastetxera, baino ez dijoa persona berariazko bat programa bat erantzuteko, baizik eta kreditu horario bat, eta ikastetxeak egiten duen hain zuzen kreditu horario horrekin, bere programa erin, hain zuzen martxan jarri nahi duen programa horren helburuak konsegitzeko. Hau importante da, ze honen inguruan desente eztabaida egon da azken hilabeteotan. 5 minutu. Bueno, premia horiek dira irizpideak, eta azkenik premia berriei erantzun neurriak bizikidetzan. Hau da, nola ikusten dugu guk pixka bat gauzatzen jun behar dela ikastetxetan. Batetik, planteatzen dela da, irakasle erdiko ordu kreditua ikasturte baten barruan ematearena. Zeintzuei, datorren ikasturterako planteatzen ari dana, 115 ikastetxeri, irakasle erdiko kredito bat, eta 115 ikastetxeri datorren urtean, eta 2010erako ikastetxe gehienetan gauzatua egongo litzatekena. Urtero, nolabait progresiboki, ordu kredituak emango litzaizkieke ikastetxe diferentei. Zertarako, neli dago eta berak ni baino askoz hobeto ezagutzen do, baino helburua da, momentu hontan, hain zuzen edo asmoa da, 15 ikastetxe ari dira zera experimental batean edo pilotaje bat egiten bizikidetzaren inguruan, eta bizikidetza plana, ikasturteko plana egiten, pilotaje hortatik orain ondorio batzuk ateratzen ari dira, eta asmoa da hain zuzen ondorio horiek hain zuzen ikastetxeei azaltzera ematea, non ikastetxea jakin dezazuen ze bide jarraitu duten, ze pauso eman dituzten eta nora iritsi diren, eta horren arabera, pixka bat, jakin deialdi bat aterako litzateke hain zuzen, deialdi horren bidez honetara apuntatu, hau egitera apuntatu nahi duen ikastetxea apuntatu dedin. Hori izango litzateke datorren ikasturteko edo datorren ikasturterako zera bat deialdi bat. Bestetik, bizikidetza plana garatzeko irakasle izendatuen prestakuntza, esaten genuen 115 ikastetxe horietan kreditu horario bat emango zaie, eta ikastetxeak berak ikusten duen irakasle bat aukeratuko du eta horren prestakuntza bermatuko da. Beste alde batetik, ez da bakarrik arduradun izango den irakasle horrengan geldituko prestakuntza baita ere fokalizatuko da prestakuntza hezkuntza komunitate osoan. Beste alde batetik, ekimen bezala edo zeratzen ari dana da, momentu honetan irakasleria erasotzen duten kasuetarako jarduera protokoloa egitea. Beste alde batetik, guizen aldetik irakaslearen asistentzia eta defentsa juridikoa. Bestetik, irakasleriaren figura, prestakuntza, lana, praktika onak, gizarteari jakinarazteko publizitate kanpaina komunikabideetan egitearena. Eta azkenik, Euskal Autonomia Erkidegoan bizikidetzarako behatokia sortzea. Hau da, planteatuko dan, nelik eta bere taldeak planteatzen duen ikastetxe bakoitzean bizikidetzako behatokia sortzea aparte, planteatzen da Euskal Autonomia Erkidegorako bizikidetzako behatokia sortzea ere. Hau dira, pixka bat bizikidetza programan zeratuko lidazken neurriak, datorren ikasturterako eta datorren ikasturtetik aurrera hartuko lidazken neurriak. Kultura arteko aniztasunari dagokionez, bat, ikasle etorkin berriei hizkuntza laguntzeko 250 irakasle esleitu 2007-2008 ikasturterako. Momentu honetan, ikasturtenetan 2006-2007, 180 daude. Hauek dira, hau da egindako proiekzio bat,
datozen ikasle etorkin kopuruaren araberakoak. Bi, planteatzen dana da baitare, hain zuzen figura hauek, IPI figura hauek, hizkuntz irakasleak edo profesor de esfuerzo lingüístico edo deitzen dan hoiek ikastetxetan konsolidatzea, nolabaiteko ikastetxetako RPT-etan sartuz. Eta hemen planteatzen dira, eta hau argitxu nahi dut, nolabait prentsan egunotan honen inguruan zerbait atera galako. Planteatzen direna da, edo, zirriborrun moduan dago ordu kredituak, bi egoeratarako. Batetik, 130 ikasleria etorkina duten lehen mailako hezkuntzako ikastetxeentzat, eta bestetik 120 ikasleria etorkina duten behatziko ikastetxeentzat. Beraz, esan beharra dagoena da, oraingoz, erabaki ez dana da, aurrekoan prentsan atera zana, non 120 edo 130 kopurua duten ikastetxeetan, haizuzen, zera gehiagorik ikasle, etorkin gehiagorik ez dala bidaliko. Zagin, nondik ez dakigu, nondik atera zan notizia hori, baina oraingoz, barajatzen ari garena da hain zuzen, hause bera, beste gauzen artean, baina hau argitu nahiko nuke puntu honi gagozkiolarik. Eta bestetik lehen esan dagoaren dotik, honek lotura izango du pixka bat bigarren immigrazio plana 2007-2008 ikasturtetik aplikatzeko. Azkenean premia berri erantzun neurriak ikatetan, planteatzen dena da irakasle erdiko ordu kreditua esleitu progresiboki eta egutegi bat jarraituz ikatzeak dinamizatzeko eta nolabait IKP ikastetxe erudura maila iristen laguntzeko. Bestetik, planteatzen dena da baita eduki digitalen sorrera euskeraz sustatzeko UISaren konpromisoa, espezialista talde bat zeregin horretara erabateko dedikazio sortuz. Bestetik, programa hau eta aparte planteatzen dena da, helduen hezkuntza iraunkorreko hainbat aholkulari eta irakasle batzuk ikusi ditudadarik, ikastetxei orientatzailea esleitzea lurraldeka ezarrera progresibo baten bidez, eta azkenik baitare datorren urterako planteatzen ari dana da lehen esaten nuen sailburuak legebiltzarrean aurkeztu zuen hizkuntzak ikasteko eta irakasteko Euskal Autonomia Erkidegoa marko horren zutabeetako batzu, ja praktikamente martxan jartzarena, eta batez ere zerikusia izango luke honek hain zuzen bidergarritasun planteamentua egiten zanean, edo sailburuak egiten zuenean, azpimarratzen zituen besteak beste bizutabetan. Bata da, hizkuntz edo marko berria planteatzen danen, irakasle ia guztiak planteatzen direla, nolabait gaitasun antzekoa dituztenak bi hizkuntza ofizialetan batetik, eta bestale batetik ere, ingelesaren maila helburuak zehazten direnean B batekoak direlarik, derrigorrezko bigarren eskolaldia edo bigarren hezkuntza bukatzen dutenerako, hoien aurrean irakasleak prestatzen eta kualifikatzen joateko nolabait planteamentuak pentsatzen ari dira datorren ikasturtetik aurrera. Eta besterik gabe, parkatu denbora pasatuz, hau ez da garrantzizkoa. Eskerrik asko, denen izenean. Uste dut lehengo kurrikulumoan aztu dudala esatea orientatzailea dela. Eta orain orientatzaile hon bat bezala, norabideak aurrean jarri dizkigu, hautatzeko posibilitateak eta nolabait noruntz jo behar dugun ere lagundu digu argitzen, ezta? Orain berak aipatu dituen hitzen artean gizartearen premiak, hezkuntza komunitatea, erronkak, bideak, norabideak eta erabakia gure eskutan, hezkuntza komunitateko eskuetan beti ere kontatzen berak nolabait agindu dizkigun laguntzekin.
eskertzekoa da ere, bideak proposatzeaz gain, laguntzak ere mahaigaineratzea. Mila esker eta hurrengo arte.